Zintzen, ba? Lagun bat. Zein. Ez dizu zatzen. Zaiak heldu dira lurrera. Gokuk laster ikusiko du Kaitoren trebakuntza gogorrak. Ezertarako balio dio gogorron aurka. Komunea. Shenron dragoiari Goku berpiztu eskatu diote. Baina ikusteko zuge bide guztia ibili beharko du berriro. Helduko da garaiz? Jantzaren borroka. Zaiba ikaragarriak. Zintzea da. Ni miren. Bueno, seguiko dugu izaten, bale? Venga, aio. Ze itxura hona zaren horregean? Bai. Bueno, potea txartzu berana gaur egin da. Bai, venga, bueno, bai. Aio. Eba, nola zuzena? Gati. Nola dezu trago bat? Ez? Ez oso politia zera, bai, Daz, nolatan ba, hemen, ondo? Bai? Itzena mengua, ez? Gizon, hilak politia dago. Hilak egizien izan politia. Zai, ez dut izango. Bale, baina ez den nahi, joan. Bale, mazelaz. Berez hasiko da, nahazu. Ni ondona honi zuri ez dut izan,
Zein ezka, teto txagaten. Hor, zizu zerrein, ez? Gaina nik zinti berko izki hemen.